Euskararen historia agortzen ari da herri baten historia da, ezta? Ulertzeko nolatan gaur egungo egoeran bizian ulertu behar da 500 urtean herri honek bizi izan duen bai menderakuntza kulturala eta baita politikoa ere, ezta? Bai hezkuntzatik, bai komunikabidetatikan, eta nik uste dut bere bizipen sozialak hain zuzen ere zapaldutako nazio baten kontestu horren logikan ulertu behar dira. Bat izterre jakin gabe, 7 urte egin basarri erten gabe, sekula erderaz nik ez nuen izterre hitz. Aiture ez erderaz 7 urte arte, itzigezke egin du. Ez da baita ez esaten. Sekula ez nuen, nik sekula ez nuen aitu erderaz. Itxien 7 urte arte, sekula ez. Erderaz, barrun erderaz, eskolan barrun erderaz. Bueno, hemen 4 eskola zeren errazien. Kalien neskantzago eta mutilantzako, erdoiztan bilek neskak eta mutilak batea ebitzezia, guri etzion usten. Eta beste bat hemen galarra baileran zauan, basarri batien bertako alaba ematen zuen, orko umeek, rutizago lago errazi, oitxek. Bueno, ni Errezilen jaio nintzen, eta 6 urtekin hango bertako eskolan ibili nintzen. Eskola bat zan, handita txikintzako, eta ni 6 urte nitunez, oso eroso nintzen eskola hartan. Mimau egin nuen, oso ondo hartzekin nuen handi joguek eta oso komodu izan zen. Bai egile da, 7 urtekin ja, Azpeitira etorri ginen, atxak itezuan Azpeitiko fabrikan lana, gu famili zabala izenik gaztiek sasoiko gezkanun, anaileak eta bar, ni aldien zaharru ziren, eta ja, atxak ikusi zuen beharra Azpeitira etortzeko, ze beha bizikletan hasi zen Azpeitira etortzen, eta gero motor bizikletan. Hori ez zu nahi guretzako. Azten nahi ginen ez, danokin erabaki zen Azpeitira etortzea. 11 kilometron aldi zegoen, Errezeldik Azpeitira, baina aldaketa handia izan zen. Alde batetik jende desberdin baten barruan sartu ginen, bestetik ikastetxe baten sartu nintzen, monjakin, eta niretzako gogorren egin zen, hizkuntza aldatu zienien erdera. Erdera zitzein berranekan. Hori zen, sartuta zaitun esan zien gauza. Eta nik ez nekin. Eta etorri, zaitutik sartzen maizue hizkuntza bat ez dakizuena, sentitzezea arrotz, no etorri naiz, hau zer da, bai, oso gogorra izan zen. Nei bizipen gogorrak eman zizkan eskoliek. Bai, gaztegu euskaraz ikiatigan, bueno, gaztegu egotezien gauza norbeska bateatigan. Baina, klaro, disiplina handi zegoen barru, kastrentzia zen eskolia, militarra. Da, disiplina horren barrun, ezazen duen gauza pixka gaizkiak emazien nuen, era askotako kastegu, gauza diferenteatik. Baina euskaraz harrapatzen mazden mazien nuen, zer du, itzetegan, ematen zizuen, kastigo izitezien diferentiek, egurra o beloniko jarrik berrizitezen duen, jo itxeakuan ematen zizuen eskribitzeko olako esaldi bat, no hablara zen en vasco durante la clase eta olako histori batzuk, perreun aldiz, da hola eskribigo berrizitezen duen, da bestia zen gorra, beloniko, eta beira jarrik beloniko, da esku zabalduk da, eskotan, hola esku zabaldu. Da, pixkat hola, pizarra bajartzen bazian rebelde xamarrego, liburuek, esku gainean. Liburuek, eta gero, 8-9 urte. Gero, liburu pixat jende, da, pixkana, bera,
Hola bera ikaldi mazen duen, beti gora makilien jotzen, besotan jotzen zion, gora berrize, zin, neharrez aziarte. Humilazio bat zan. Erten ikiztiun euskara zitia, eta lagun bat izoz eskau eo, lapiz bat eskau eo besti eta regla bat eukitzu zuen gula. Hola hartu zuen da, diatzen zuen, da, karri regla, benko la regla aki. Bazegin zati izan, da, regli egin, egurra. Eta regli zapalin hartzade mazuen ondo. Eta hola hartzade ondo mazuen, berrota goz bat lau da, kina zio eta xili danak. Xili, abai, danak, tente jarri, ja, filan, danak. Jak etzen duen zeintzan esan, eta behar nola etzun esango, danak horreti pasatzen ziren. Eta, karo, azkeneko nekau jezan, egurragin ematene. Pasaizuan makurtu eta egurragin, ipurdegin, kiston neurkaia. Bat bazan, prakak, gatzak, istu zezkan. Makurtu zanien eman zion, eurka bat, jota, derrepete, ente huntzen mutiko eskor hori. Ai! Negarrez hasi izan, hartu eurkai eta bere lekura. Eta bere lekura juteako, izterrien bera odolmarki hartzen zitzen. Zazpi urtekin hasi nintzen, eskola pasilu luze baten gogoratzen naiz, sartu nintzela, dana monjak ziren, eskola ematen zutenak, eta pasiluen bastarrien irudi bat, Frankona. Horrekin nire sarreri izan zen milagrosa ikastetxean. Ez nuen ulertzen zergaitikan golpea erderaz, dana itzein behar nun ez nekin gauza batekin. Eta gero nola derriortu ziuen. Eta gaina esate ziuen eskolan erderaz eta kalien erderaz. Karo, nik hoi oso gaizki manuan. Eta nola ez nuen itzeiten, betiten nioen zigortu. Ni jolas denbora asko pasan nuen zigortuta. Baina azkenien astuen makilka bezala oitzezea neri hoi gertatu zitzatan. Zein berdet, jolasi gabe geldituko naiz. No hablaras en vasco durante la clase, olako zerbait jartzen zuen, pizarran. Hau, kopiau eta karri 200 aldiz kopiauta. 200 aldiz kopiau, urrungo goizeako, irulo kuaderno bieltate beteta. Azkeneago eskubilen beti gora eta zehatak txikile eta horren azte zinean kurioso. Eta itxoa tortzeako Petri gainetan da, eskribitzen aurreatzatik. Txarren azan, zu kontauta, kontzientziz kontauta 200. Ez da eunda lau eta emezortzire 200, urrungo iztian, lehenago gauzia, banderia jarretxatan eginda gero, A ver, los castigos. Eaman, puskeuta, ni kontatzen edo zemat aldiz kontauta, kasoik, aintzakotzat hartu ez da kontaure ez. Baina aldi mehin kontauta ez zion. Antzamarek ez zion, gutxio zara dela. Antzamarek, amen ezin dizkit berren nuen. Eta gutxikin harrapatzen bat zion urruguneko bosteut. Nik aregatik eta honegatik nik da ni bezala beste dana, nik txetik erretako manekin tortzako hartu inberran ezkala. Alde batea o bestea. Hola izan, beti, baina zer gauza bat zehatze ginen. Gero txetak hori nu, no ez da kastiota. Hori ere bai, beste gertendakoan, ordu eroti bat, ordu bete bat, gehiago, eskolan eukiazi. Bazkaltzea etorri bere bai, beste denak amabikian erten da, euskaraz altzan gutxi nahitzeke genuen, ekin nun, beti iskutuka eta pupitrien tapia jaso eta batetik bestea eta hola eta zea. Gorrazan euskarian kontra gorrazan. Esaten ziren, euskaraz hitzeiten hasten mazera, hoi ezin dezu hitzein. Eta ez, han barrun bakarrik, baizik, kanpuen ez. Ni lagun artien jarritan dekan, amendik gertetzegean momentun, guk euskaraz hitzein godeu, gu euskalduna geata. Nik hori ezin nuen ulertu zergaitik egiten ziuen. Jazan gauza bat zeken behaiek jarrita oso gogor, zuek erderaz hitzein bezue. Eta bakarrik erderaz. Zauden
moja eskolak zauden, religiosak, eta orduen han euskeraz etxeberik egiten bate. Bueno, batetik Franco bizi izan. Gero bestalde euskera eta euskal kultura jasartuek ziren, ez ziren nolabait euskeratzen legezkue, hezkuntza mailan behintzet. Mertxek esan duen bezala, herriko ikastetxiek ziren 3 edo 4 erlijiosuek eta ordungo eskola nazionala ere bai. Beraz, bidie irikitzeko nolabait euskarari eta euskal kulturari beste zerbaiten beharra zegoen. Kontestu hortan, uste eta zizala, guraso batzuek mugituz eta bar, bide berri bat irikitzen, ja ikastolaren bueltan. Cara al Sol, himno nazionala. Eta beste da bastante falankizna horreket, beste da bastante por Dios, por Cristo, eta ez da izan, bastante irukantu zen. Baina, Cara al Sol, builan gaina, ustan builan. Hori egiten duen, gu, junda derrepente goizian, bandera handi bat jartzen duen, lehiotik etxintxilizka. Eskoli bukautagoan, hartu bandera hori? Bandera espainola. Bandera espainola. Jute ginen maizun aldamenea, eta tokatzen zitzaiona, batzuta, ni neure ondan hau, da aldameneko gara bai, zitokatzen zen. Jarri, zuzen, hartu gola banderia, himno nazionala, Cara al Sol kantatzen du, baina horretik movimentu militar batzu egin da. Distantziek eta filak eta darak tente jarri, eta esaten zure kubrirse eta kubrirse izitea, zure bezua aurrekuan espaldan jartzezu, atzekuan eri aurreko gola, eta da distantzia igual jartzeko. Eta gero, beste aldea, zan, alinear, eta egon bertzen duen, olaxe erderaz, zuk beste aldin zeunekin, pari jarri bertzen duen, ez atzeatu ez aurrea, ordu notzen, hola ikusi, hola behiku, diano lehen behiku, linea arreta ziren. Eta hola jardu nola, eta firmez jarri, baina zuzeno, arabolea zuzeno, eta kantar. Gerra ondorengo isiltasunaren ondoren, gaztieia azizan pixke konturatzen, hizkuntza aldetik eta dana debek haute. Aitorrek esan duen bezala frankismo garaxe ezan gainea, orduan guztiak eta ondik eta gogorro ikusten ziren. Baina honek uste orduen zaudela lokal batzuek eta elize aldetik, nola esan duen? Kongregazioko apaiz batzuek, pixket ikusten zebena errexen zauen bengoak ematen zizinen anoiek. Eta bestien nola zan, beste apaiz aurre, lehen komentau duen... Ez, baina hori kongregazioko baina erreko apaitzea. Eta etxe kultura aldetik eta asko azizin. Eta gazte asko. Eta orduan gaztizana, nik uste, pixket bultzain zituela, ikustea, zerren berra zauen pixket aurreko kontutatik. Eta nik uste, han kulturaldetik eta dantzaxek eta ze asko, eta nik uste, antitxi sortu zela gero, aitork esan duen bezala, ikastola baten beharra. Eta nik uste, ni bezala, bai basarri mundutik zetorren jende guztia ikastetxea, eta kaletarrak noski euskalduna zienak, danai hori debekatzia oso momentu gogorra izan zira. Eta asko markatu ninen, eta markatu ninen egoera horrek intzian naizen zen, sendotu zatikan esaten duen, zergaitikan hau ikeie, jarraituko dut euskaraz hitz egiten. Kalien euskaraz, eskolatik aparte, erderaz, ezkendu nahiken. Betu, gu eskola eginean 3 pertsona bakarrik zeuden, erderaz, bakarrik zekienak errazinen. Maizua, maestria eta betenaioa. Beste inork, beste danak euskalduna ziren. Danak, bizizien danak, 1000 eta le pertsona. Kalien beti euskaraz.
Gurazuke hor sartu ziren, horrea junta gintzien, gazte hoiena eta bilerak eta egiten hasi ziren, eta hola berraziola, azpeitin ikastola baten berraziola. Eta beste herrietako gurazukein da jendiekin jarri ziren harremanetan, eta hori bilerak eta egiten hasi, eta hortik kuntzan bisket. Eta pixketamen hori ikusi zanen, itxuri danez Donostin ja azitxe zauden. Ja, bazauden. Ja, bazauden. Eta esekin dartu eman eta ustet jarri rehintzila, pixka eta hau bideratzeko eta bat. Eta nik, ustet azkenin danan elkarteko... Bai, lehen ikastolak behatzireun da irurogoien hola sortuko ziren. Bai, Donostin etxietan da hartu zeben. Bai, eta behatziren iruta seigarrengo urtien, okerre espanao, esan bezala, kongregaziotiken eta nolabait zentenario azpilen lokal batzuek lortzeko aukeri egon zan, eta hortxe izen zan ikasturte hortan, nolabait, lehenengo ez dakit 10, 12 edo zenbat ume hasi zin, baina esate dune, ordungo komunikazio tresna bakarra ahoztu zen, eta guraso batek beste batekin hitzein, beste batek beste batekin hitzein, eta holaxe, kursu bukatzako ez dakit ez ote zien, nik entzun detena eta irakurri detenan arabera, 60-70 ume ja, zentenaion adin ezberdinetako, 3-4 urteko zeak, ja bertara eskolaratu ziren. Nik eskolie, demori aurrea zijuan bezala, juten zea pixka bat zehatzen, egokitzen, nolabait. Eta nik gero beharra sentitzen nuen neuk euskera hori lantzeko. Orduan, hasi nintzen gau eskolata alfabetizatzen, eta horrek asko sendotu ninen. Asko jantzi egin ninen, neuren hortasuna nire izateko era, niretzako hor garrantzitsu izan zen. Une horiek oso onak izan zian. Eta horrek lagundu zien baita ere laneako, itzulpenak egiteko, euskeraz, kartelak egiteko, nire lanan barruen, ni asko jantzi ninen alfabetizatziak. Haekan ibiltzen ditzen gabien, betera mesatan ematen zen, zien bolondresak, euskerazekin gaztiezien guri erakuste ziuenak. Eta ni hor oso pozik ibili nintzen. Eta eroso sentitzen nintzen etxeko. Lehen arrotz sentitu nintzen bezala. Gorrotu gatigan, euskeri gatigan, da hori gatigan, gorrotu gatigan, jotze zigun. Banderia eta eta kantauta, ez da gizet, eta bilit, instruzioa egin da, eta hori zian, guri sartu nahi zion buruan, ejertzitua, militarra, diktaduria sartu nahi zion, ez zuen konsegio, baina, hori bere helburua. Ikastoli irikizebenak Kontxolo eta Maitere Kontxu ordun zeon, eta ni orduen zartu nintzen. 1978. 3-5 ikasturte hortan, ez naizena kostiente da aserantzan, erdilentzan edo bukaeran, hasi nintzen ni, eta gero nire anaiarrebak ere ondorenin horri izen zien. Eta, zergatik, gurasu gala nahi zentzebelako, eta geroztik itzeindeko gauzen arabera zergatik aipadeu ez, behin da berriz ez, pixket sensibilidade hori, kontzientzi euskaltzalie edo abertzalie, zerbait ordurarte etze ona eta bide berri bat irikiko zun zea horrekin, esperantza horrekin eta nolabait, hortxe, bide bat irikitzeko asmotan edo
ordurarte etzeon zerbait egiteko, ziurgabetasun guztiekin, ordurarte etzeon zerbait egiteko gogukin. 1975 1979 bitarte, urte horietan, dana eskutuko zan, ilegala, orduan, beste erakunde batzun babesien edo lortze ziren nolabait aurre egiteko moruek, eta ni okerrezpano 1979 ja lortu zen federazioen baitan ikastola bezala registratzi. Baina bitarteko bide hori izan dana ziurgabie, ontxe paretik kentzeko aleginek, iskutun gauz egin berra, gu umiek beste tokitan matrikulaute horre zingenuleko matrikulauta egon. Gero emate zituen libreta de escolaridad, oie zienak, beste zentro batzutan emate zituen, klaro, ikastoli biak ez da eusken emat, lortzeik eta. Orduan beste ikastolak eskola hundu zeben, eta baite herriko, nik zango nuke herriko eskola batzuke bai, lagundu zebela. Umie bat zauke behen zeik, aulkidek ez dakit, baina dana lurrinit ez zeben, eta orduan txotxakin. Akordatzen zaitor, txotxakin, da orduen batuketak txotxakin. Idatzi txotxakin, da gero bestie klerak. Klarion txuri batzukin, bateketak eta batuketak eta iteko hori biltzezan asko. Eta, gero pasiera ere, leheno, etzen duen ikusten numeikola, kale hartetzen da, hori biltze, baina orduen zan hori, ikusi zeberra, ikisi bertzebela, zean, erteen eta beharik esperimentau gauzekin. Ile inolako baliabidei gabe. Zan, ile ezerezetik hastie eta hori bai dauketela burun, zentena joazpiko gela horietako bat, eta tarima bat antxe fondun, eta beste dana zan, lurrin etzan da, eserite, eskulanetan asko, marrasten, orduntxe genitun baliabidekin pixket aurre eginez, esan dut leheno, neska mutilek batea, eta ena ez akordatzen ni ze urtetan daula, baina gero Xabiertxo, Martin Txilibitu, euskarazko lehen ipuine, liburuskak, testuek. Bi alditze otorri zisten gela, posadas bat etorri ziten da, guardo zebileunan, gela sartu zan, eta esan zien, ¿esto qué es? Esto, mira, hay niños, es una escuela parroquial. Y aquí, ¿quién es el que lleva esto? Pues, don Juanito, Zanillón. ¿Puede llevarme allí? Sí, eta kotxin sartu, beste handereinu Zanillón, nire umie zaitu pixket, eta emanuen don Juanito etxea. Eta gero, ni txintxo etorri nintzen, ikastola berriz, eta beha angel ditu zen. Baina, gero eontzan hor, are hilde, ez da, zehose eontzan ikastolaki, azpeiteko ikastolako, eontzan itxi etzebenin baino. Itxiera alegin bat uste. Alegin bat nintzen. Eta baita ere nolabait, Elizen bueltatik lortu zen beste izenpe batien, erdi eskutautera osatzuk, ez itxi eta aurrea egitie. Gertatze zen, kasu batzutan, ez dakit, inspektoren bat zetorrela, ez dakit, bestelako zehar, eta gu... Hori loiolan, eta ume batzuek eskuteite zien, eta nire nola tituloik ez naukuen kumunea. Gu pasiera hartetze genuen. Haue pasiera hartetze zen. Ez dakit, ze pasatze zalako, baina gu pasiera ateatze egin duzen orduan. Baina askotan Alako etortze menizalako igual. Desientetan etortze zen inspektoria. Eta nire guten ditzen komunea eta aldein artean txean. Eta nola titulu dune, bazion bat. Orduan, arek, umek getxo izango ziren presenentzat. Klaro, eta orduan zuek erten inberrizete zen duten. Bani hasi nintzen, oso petxa, urte oso berezitzen. Porque 75 urtin hasi nintzen, irailin justu hasi, nire zarrerire izen zen, orduan ikastolie
ugeritzen nahi zineran horrek, irakasle gehiago bertzen. Orduan, zabaldu zeben zerren, liste bat, aber nahizunak eta zea, eta ez dakit nola, ni apuntau nintzen. Gustavo zuten jire hori. Eta, onartu izen nintzen, gute xente zein gendun, psikologiko batzuk eta zea, aukeraketa bat, pizketan hori behitxukta intzeben, eta, ni barrura izen nintzen. Eta urte hori oso gogorra izan zen, 75. urte, irailin hazikintzen, eta irailin eta zazpixen zerratau zen, oindala 50 urte. Eta orduan oso zaila izan zen, porque zauen giro soberu zauen, Franco, txikitxo eta giren eriotzie, eta nire gogoratzen naiz urte hori izan zela, eguneroko gozeak, gaina aurretik burrukek, eta hori gertau zanin gehoz ezanik ez. Eta nola ikastolanek giro hori izomatzen zen. Bai. Eta nik dauketan rekurretu da hori. Urteko horrek zen zen, urte hori. Nik uste gozotasune eta elkartzea hori asko transmititze zala irakaslien gandigen, da hori, orduan bertan kostientez ginen izango, baina geroa eta konparaketak egitea junde horrek ere berrikuntza bat ekarri zula, beste hezkuntza modatatik. Nien ganako tratu hori, gozotasun hori... Eta hizkuntzie behar ere bai. Baita. Porque bestiek jardera zaitxez eren dala, etxizuen usten gaina euskaraz eiken, eta orduan hori ere oso zaitzen euskaraz eikie. Hektorrek izan du bezala, beste gozotasun behar, eta ez bestetan zauden rigidez horiek eta euskaraz ez da, ez da. Nik uste, buelta hundixek martzula, eta orduan, jendire anima bintzala. Guraso gaztie anima bintzala ze horri geltzea. Aitortzu gero ontzinen zean, Loyolan, ez da? Loyolan, zaginen gero, ostakit, enez Loyolan zematu 2 edo 3 urte. 6 urtekin? Lago txeman. Leheneko maila eitea. Lehenago, biharren az nago seguru. Autobusez nola. Nire Loyolan ebilin nintzen. Eta hane ume pilo bat, areaia beste salto bat egon zan. Orduan ja sartu zin zestuarrak eta eskoitiarrak. Eta hor ja beste sinergia batzuk bildu ziren, askoz jende gehiago, ja baiara mailako ikastola bazan, da hor beste korpus bat hartu zuen. Aurretik alkarren ondoren hasi ziren eskola horriek, baizestu, noskoetxin eta alkarrak egin elkartuta. Derika gion, ordu pila bat, guk eta gurazuke bai, Gurazuke bai. Ordu pila bat. Diru bilketi zetezan hor zeana. Perra zauen diru bilketi, Eta orduan, zozketak gaitutuna. Zozketak. Tabernire ipinizan. Tortilek eta hin. Tabernako. Taberna batien dana biltzik, ole eskuke bai. Eta. Aste bukaera eta nirik etzezian, eta guraso eta irakasle hartien, haure ematezan, diro bat atatzeko. Eta dana guztua. Orduan aldien azkeneko gune arte nion itzen. Nik ezan dion kontxulo gaur atzaldin ez naun etorreko ikastola. Eta alexe izan zen, horrengo gurin unbi zenuen. Eta, gero bajak eta ere, ez zauden. Eta guk kubritze egin duzen gurazuek. Gurazuek, askotan bai. Gurazuek, ite zeben, behaiek etortze ziren. Gu egon berbaldin bagedun, 15 egun edo hilebete, behaiek etortze ziren. Ikusgarrik eintzeben, itzeke jeben umien amertzituen, eta konfiau zeben ikeragarri gurekin. Mazake jeben, hanik usteet, Bire ezkertzeko da. Ziurtasunik etzeuen, guk ze ikasiko genuen da noaino iritsiko ginen ere hain berri esan dana, baina nik uste hor sentimentuek eta abertzaletasunek eta oso papel garrantzitsu ukizebela, ze ordurarte lehen aipadeu, baina ordurarte zeon guzti horri nolabait beste ate bat irikitzi zitzaion euskeratik, euskal kulturatik, eta hori herri honen nortasunien importanti izan oso. Ordurarte ez zeuelako eta beharrezko zalako hori transmititzen segitzie. Eta hor
guraso batzuk hasieran da beste asko gero, esango nuke, esfortzu handia izan intzebela eta ekonomikoki ere bai, auzolanin ere bai, sinismena zan azkenin, proiektu berri batien aurre egingo genule. Eta batzuk nolabait diseinauko zeben, nola junbertzeben erabakiko zituen nundin orakuk eta hor, da beste askok eskulana, dirubilketie eta bertzien baliabide guztien bilaketie. Gero beste zera bate bultzadat jutezin numedanak guztua jutezin. Hori gurazukin aurretik zauen ikuspena gehi umedana negarre zerdera ez da zea. Eta han ikusti umie jutezala horrekain ikustet konbentzio zitula jendike. Ausartak izen ziren. Ausartak, oso. Gure gurasu izen zin oso ausartak eta bitu. Gero ze eman du. Netze benbela pentsako, baina gero urtik pasagola ze bide irikiun. Haien ausardia horrek, haien lehengo urratzak emate horrek. Lana zan umiei dedikatzi duen. Eta gu, oso guztu ebile gina lanin. Berriz zinko enduko berriz ikastola. Argi dago, Euskararen munduan lan egiteagatik atxilotuak izan ginela eta horregatik itxi zutela Euskaldun egunkaria. Beste arrazoirik ez da etzegoen eta azkenean onartu zuten gaina hori horregatik izan zela, ez? Euskaldun egunkaria 80. hamarkadan sortutako lehenengo nik ezagutu nuen mintzate lehenengo egunkaria izan zen. Egunero ateratzen zen hedabidea, paperean. Bere garaian sekulako herri indarrak sortutako proiektu bat izan zen. Zegoen atzetik inolako enpresarik, inolako indar politikorik, herriaren bultzada batetik sortutako proiektu bat izan zen, da ni bertan harrapatu ninduen bere momentuan ikasketak egiten ari nintzen eta hastapenetik ezagutu nuen proiektu hori zein zen. Gero ezaguna bihurtu zen denborarekin gertatu zitzaion tamalgarrizko itxiera horrengatik. Bimila hiruko otsailaren 20an, ez dakit nola definitu, izan zen bombazo bat, ez dakit nola definitu, baina nik goizean altxatu nintzanean, esnatu nintzanean goizeko 7etan irratia entzun honean, esanez nire enpresan ere lantokian sartu zirela Guardia Zibilak, ezin dezu sinistu, ez da posible, nun gaude, dakizu, ametsetan naizean, egitan nahi dan, eta, lan guztiok egin genuen bezala, handuaina hurbildu ginen, zer gertatzen zen ikusteko, eta ikusi genuen, ez dakit nola definitu, zirko bat, Guardia Zibilak leku guztietan, guk ez genekiun zerrekin, langileok bildu ginen, hainbat gauza nintuen, en fin, oso momentu gogorrak gero egunetan iraundu zutena, baina jutentzeak miskat esnatzen, da errealitaten berri jasotzen, baina bizitzan jasotituzun momentu, oso brabatutak gelditzen di momentu horietako bat, nire kasuan horietako bat hori da, dudei gabe. Euskarazko egunkari bakarra zen, orduan itxi ziguten, orduan ze gertatu behar du orain, hori pentsatzen duzu pixka bat, orokorrian, zer egoera larria, ez? Eta pertsonalki ere,
gelditzen zela langabezian, ni gaina nire bikotea Euskaldunen Egunkarian egiten zuen lana, orduan gelditu ginen bion langabezian. 2 haur txikikin, 2 urte eta 6 urteko aurrekin, orduan egoera, pentsa, bai pertsonalki eta bai, mozaten duzun bezala orokorrian, gusten zaitu erabat lekuz kanpo. 10 lagun atxilotu zituzten, arlo desberdinetakoak, Martxelo kazetari, zuzendari bezala, baina ardura zituztenak edo izan ziren atxilotu zirenak lehenengo sarekada horretan, eta inkomunikatuta ontzien lehenengo 5 egun horiek izan ziren oso gogorrak. Oso gogorrak, ze gauza bada, atxilotzea, egunkari bat iztea, baina jasotzen genuen informazioak egunez egunekoak zian oso gogorrak. Bintzat informazio hori izten zitzaigun hori, torturak jasotzen ari ziela, tortura fisikoak, 3. egunean gogatzen ez, jaso genuela, horietako bat, suizidatzeko saiakera bat egin zuela. Dana zan guretzako, hori, eskertzatzen gure eskematan kabitzen, ez? Momentuan, egunean bertan, jende bat, batez ere jende batek bultzatu zuen guztia, ez? Baina, Tolosara jutea, gogatzen ez, Andoaingo AEKako egoitzara, kazetari batzuk, hurrengo eguneko egunkarian pentsatu, nola egin dezakegu, hitzak zeuden, egunero izena, nola, en fin, hor bazegoen lantalde bat, kazetaritza arloan aritu zienak, gu gehiago, ni arlo komertzelan aritzen nintzen, eta gu gehiago zen bezeroekin kontaktuan jarri, nolabait, esan ez egunean bertan, noski, irauntzuen aste eta hilabetetan, gure lan pizkatu izan zen, bezeroei jakinarazi ze gertatzen zen, oso harrera ona jaso genuen orokorrian guztiengandik, hori gogoratzen naiz, eta gau pixka bat ekarpenak jasotzen saiatu. Proiektu berrirako, hainez hitz egiten ja pixka bat, irauntzuen 4-5 hilabeteko berria sortu bitarteko epe horietan, ez? Ekarpenak jasotzen, berria lagun pila bat egin zian, berria lagun bere garaian akzioduna deitzen zitzaien, baina ogarrez panimanago, 300 eurotako akzioak atera ziren partikularrak eta gero enpresa jakinentzako igual, eta 30.000-tik gora akziodun egin zian, ez? Herri ekimenarekin berriro lortu genuen beste proiektu bat kalera ateratzea, ez? Horrek irauntzuen arte eta kainaren okerezpanago 21 izan zen okerezpanago berriaren lehenengo alea, bai, seguro, horrela izan zala. 2003ko urriaren 16an bigarren sarekada bat gauzatu zen, deitzen diote sarekada ekonomikoa izan zela. 2 urte lehenago, Euskaldunen Egunkarien barruan sortu ziren enpresa desberdinak. Arlo komertziala eramaten zuena, banaketa enpresa, administrazioa, en fin, gero editorea. Izen desberdinak, enpresa desberdinak sortu ziren, eta izen desberdinak jaso zuten. Nik arlo komertziala negoen eta goatzen ez gure enpresaren izena Ardatz komunikazio zerbitzuak zela. Nintzen publizitate ardura hona nintzen, baina eraberean izendatu nintzen administratzaile bezala, enpresa horretan. Nik ez nakin zertzen administratzaile izatea. Lehenengo sarekada gertatu zenien otsailean, goatzen ez, eneko Etxeberria, Euskaldun Egunkariko abogatua zen, eta esan zian, Mikel, etorri egunean bertan, guztet egunean bertan zala, etorri nirekin pasoitxo bat ematea eta, jakintzak, egunean bertan zen. Jakintzak honek luze jotzen baldin badu, beste enpresetara sartzen baldin badia, arriskoa nahola, nauta eta zezatek. Administratzailea eta no seke tal, eta hau gertatzea bazeok. Orduan jakinean nago. Ni, erabat lur jota gelitu nintzen. Eta egun hortan adibidez ez nintzen etxera jun loitea. Horrela komentatu zidaten, da azpeitera jun nintzen. Enun errentian lo egin. Jarraitzen duzu bizitzen, pasatzen diagunak, juten zaizu, hasten zaizu, hor dago beti, baina, ez duzu uste, ez, gaina bigarrengo bat egongo zenik, ez, genuen uste, baina etorri zen. Eta esan bezala, urriaren 15ean, hori bigarren sarekada hori gertatu zen, eta nire etxeara etorri zian. Eta, ez dakit nola definitu hori, zeia oso gogorra da.
zenbat, 50, 60, goizeko ordu batetan, etxean sartzen zaizkizu, guardia zibilak zian, bai. Eta, askotan entzun izan dezuena, ate joka, atea puskatu, nik esan dizuten bezala, 2 urte eta 6 hilabeteko bizemenitun orduan. Hor, bargo hori bizitzea oso gogorra da. Bai da egia, edo bintzat ala zioten guztiak, bigarrengo sarekadako atxilotuetatik tortura fizikorik inork ez genuen jasan, bintzat, besteekin hitz egin data. Baina, noski, 5 egunetan inkomunikatuta zaude, tortura psikologikoak ni 3 aldiz interrogatu ninduten, demora guztian galdera gaiztu egiten izkizute, familia, ez dakiz zer, tal. Pentsa, nola dan, esan ziaten, ezke zure emaztea hemen dago. Karo, nik ulertu nun, nire emaztea atxilotua zehola, eta lertu egin nintzen, gelditu nintzen lurjota, eta esan nahi ziatena zan Madrilen zehola. Kanpoan zehola. Hori da, gero berak interpretatu zaituta, baina nire momentuko erantzuna izan zen, ostia, karo, tortura bera bada jakitea aurrekoak, gure lagun lankideak, torturatuak izan zila fizikoki. Galdeketa edo interrogatorio edo galdeketa guzti horietan bildur horrekin zoaz. Baina, esan behar dut, fizikorik etzala gertatu nire kasuan. Azkeneko unak audientziko kalabozotan pasagenun gaua, zegoen ogerik, arrisko ezabaten gainean. Irtxizan goiza, eta guardi batean dana bildu gintuzten sala batean, eta ezagutu nituen zeintzu zian nirekin egon ziren lagunak, ez? Eta, nez ondo gogoratzen hango bakoitzak bere deklarazioa egin zuen, eta, handi gutxira jakin genuen bakoitzak zer genuen, ez? Nire kasuan, fiantza zatera nintzen, 12.000 eurotako fiantza bajarri ziaten. Nik dena dela, ez dakit, nahi zen bezalako, suertez logezea, nik ondo eramanun guztia. Konparatuz beste jende batekin. Nik gaina oso gogoan dauka beti emazteak izan izaten zian aurretik, enekorena, enekok izan zianian, arriskoa nuela, jo Mikel, azkenian, gertatzen dena, euskararen gatik lan egiteak izango da bintzat. Eta hori beti esan izan dut, egia da, nik euskara mundua lan egiteagatik atxilotu duten, egon nintzen 5 egin komunikatua eta bizi izan nuena pertsonalki, ez? Baina, nik beste kalterik ez duen egin, ez? Azken minean hori egiteagatik. Orduan, hori beti pentsatu izan dut, ez? Tokatu zitzaidan, beste tokatu zitzaion bezala xe, aurrera horrekin, ez? Orduan horrek nik uste lagundu izan ziala gero nire, bizipen horretan, gauzak neurri baten ondo eramaten, ez? Hor beti izaten duzu, ez? Eta kalte ordainak zer, ez? Betiko galdera da, ez? Kalte ordainak diot, enpresa bat iztea, inbeste jende langabezian ustea, herriari egin zitzaion, Euskal Herriari, edo, Euskal Iztunei, Euskal gizarteari egin zitzaion kalte hori, zenek ordaintzen duen, nola egiten da? Aparte utzi gabe, pertsonalki bakoitzak bizi izan genitunak, tortura jasan izan zitunak, zenek ordaintzen du hori, ez? Iruñan jaio nintzen, familia euskaltzale baten, Euskara udal ikastolan ikasi genuen, handareinoekin eta oso gaitzopen politia dazket, Euskara eta herrien maitatzen irakatsi ziguten, eta amak gurekin batera hasi zuen bere euskalduntze prozesua. Orduan gogoan dut, berak ere bazuela irrika hori, ez, euskara hitzeko eta murgiltzeko, Euskal Herria Irratia dut ezan beti piztuta, geure etxien, otorduetan, orduan Euskal Herria Irratia da Euskadi Irratia,
eta handiken jasotzen genuen euskara, gero musika, liburuek, ez, kontzientzia hori bazuen, gu aldala, euskara erabil genezan. Kuadrillan berriz, gutxi ziren euskara etxetik zekartenak, eta orduan, geure arteko harremana gehien bat gazteleraz egiten genuen. Eta gero Iruñan egia da, oso aukera gutxi genituela, bai dendetan, kalean, eskolaz kanpoko ekintzetan, horiek denak ia erabat gazteleraz ziren. Gero ja kontzientzia hartzen nik uste, 15 urte, 14 urte ingurun edo esango nuke, hor ja lagun artean euskaraz zeba ez egiten, ez? Eta ingo deu saiakera hori, eta egia esan da esfortzua zan. Iruña eremuko ofizialaren barruan dago, eta horrek ez du esan nahi euskarak gazteleraren parean dagoenik, ez? Beste maila bajuago bat bezala dauka, eta orduan naiz eta zenbait eskubide borrokatu berri zen ditugu, ez? Horren adibidez, gure gurasoek eredua publikoan txertatzeko borroka handia egin behar izan zutela, Gaztelu plazan eserialdiak, barrakoietan hasi ginen ikasten, eta gu izan ginen udal ikastoletako lehenengo belaunaldietakoek. Hortaz aparte, sentitu izan dugu baita euskara foboen presio sozial hori, ez? Euskaraz txikitan oraindik kontzientez ginenean egiten bagenuen batzuetan jasotzen genuen halako komentarioak esanez, egintzazue gazteleraz, bestela guk ez zaituzte ulertzen, eta errespetu falta da hori, era hortako komentarioak jasotzen genituen. Gero hizkuntza paisaia ere, ia erabat gaztelerazkoa zen, euskara zegoenean ere beste grafia batekin zegoen jarria, grafia txikiagoan, apenas ikusezina zana. Orduan, euskaraz bizitzea oso zaila zen, Iruñean. Ni berez Bergaran jaio naiz, baina, umetan Azpeitira etorri nintzen. Bergara Azpeiti baino erdalduna bada, baina, alan dabe, bizizinke arazo barik Bergaran euskeraz, eman dao, eta, naiz da euki daben iragan bat, nahiko jente, apur bat maila ekonomiko altukoa, eta erdera ziken ebenak, eta baina. Ni hori, lehenengo, Gasteizera nintzen ikestera, baina Gasteizen azken baten, gure burbujan bizi ginen, gure Euskal Filoko eta karrera euskaldunetako jente euskaldunakin, orduan euskeraz bizi ginen erabat, orduan. Neri azken baten ez da inbeste daño egiten igual denda batera jun eta erdera zinbiar estetik, ez da oso lantzari, baina, garrantzitzuena ingurua, ez? Inguru euskalduna ukitzia, eta hola. Gero jun nintzen behen aparrora bizitzera, eta neo nintzen 2 urte, gero tesisa behin aban, da jun etorri asko ibili naiz. Eta zaila, eta gainera bihotzia mine mutun dotzun gauza bada, han adibidez ikustia datuak gordarelako, 2 ikertaldeekin jakoak gainera, 2 iturri diferente dauzkenak, eta danetan, 1980 buelta hortan, lehentxua ho, 98 dola, Gipuzkoa baino euskalduna basan behen aparruan. Eta gaina ikusten dozu, sardanak frantzesez niko beto egiten dutera baino, desastre egiten da. Eta esaten duzu, 2 generazio, atopa prosako. Eta oin emuten dago, hori dala gauza raro, super, hola, eskera, gaina super polita, super, baina gero, ez da borondaterik espaldin bada, jente euskaltzale super militante hori lan asko inabena eta lorpen asko indituena, ez? Eta oin, Iruñara jo naiz lanera eta bizitzera, eta banak isen, oso polarizauta eguana, lagun oso handi ban deukanan bizitzana eta askotan juten nintzen, eta hola, baina bertan bizitza asko aldatzen dira gauzak. Gasteizen kuadrilla txoren bat edo kuadrilla ez izan dabe eremu batzutan entzuten duzu igual euskeraz, eta Iruñan ondiokan da gutxixa, batzuk esautzen ditu batzuk, baina nire esperientzia behintzat hori izen dat. Medikuarenean eta oro har zerbitzu publiko gehienetan dena gazteleraz izatezan, nik ez daukat gogoan sekula medikuaren erajun eta euskaraz egin izana, inun, ez ospitalean, urgentzitan, ambulatoioan, inun ez, agian tartin behin tokako zen lagunen bat edo ezagunen bat erizain edo, baina niri zuzendu zaizkidanak eta konsultan, sekula ez. Eta hortaz gain, ereduaren zabalkundean jendeak eskatu eta gaur da eguna, orain ere, aukera eman zuten, berdinduz zonaldetan daude, baina jende multzo bat elkartu ezkero, ez dakit 10 nun jarri duten gutxiengoa,
dereduan gela bat zabalduko zutela, baina ez da gertatzen, ez? Eta nekagarrixa da, oso nekagarrixa da. Eta nire ongo medikoan gana jo nintzen, eta prefieres que sea de mañana o de tarde? No, quiero que sea euskaldun. Eta, no lo sueñes, cariño, osea. Adibidez, etortze zaiten adibideri garbilena, Iruñan ere pasako zitzaiten, baina hemen bertan Gipuzkoan bai, igual Eibarrea jun pintxo bat eskau da, mesedez eman tortilla pintxo bat, eta perdona que no te entiendo, eta favorez, osea, tortilla pintxo bat, ez dauke beste zerre, borondate kontue da, ez? Hor ja, ez da ez ulertzie baizik eta beri inposatu nahi. Zuk esan dozunan harira pasau baten, euen baten, Iruñan urtetzen lagun batekin, onjokan be, gaztaruari eutsi nahian. Eta han genbitzen, eta, bueno, nita ondarrutar bat, eta tipo bat, perdona, ¿podéis hablar en castellano? Que no os entiendo. Osea, notzan kasoipin, jarraitu ginen euskeraz, berriz, que habléis en castellano, eta gaina zen behar una moderna, ola oso, oso progre, eta, que no os entiendo, eta ni, bueno, pero a ver, el idioma de aquí es el euskera, osea, mengo hizkuntzia euskeria da, gu euskaldunaga, gure kontuetaz gabiz berbetan, ez gabiz gaina zurekin, nahi duen hizkuntza berba ingo du. Nik apur bat kontaktua eta balaxe garbi, ez total igual da, baina mutilean artian ligatzeko aplikazioak Grindr nahiko ezaguna da, eta ibili ginen horbe. Eta ez, baina erakusteko hor, gizartia ikusten duzu hor. Osa, hor bakarrik etzare zure burgubukako gentiakin, eta horregaitik esan nahi dute horrena, ez? Holako ziretan aplikazioetan mundua dago, gizartia dago. Eta ni beti euskeraz izan dute lehenengo berbia, no iniz tokat, baina gara hartan. De verdad que tocas ese chisme, soinua joten agalako. De verdad que hablas euskera. Ah, pero tú hablas de euskera con tus amigos. Pues sí, no sé qué. ¿Tú qué vas a Gaztetxez y así que viste jurru no sé cuál? Ni pasau aspetxetik egun pasiotxo bat, tekuzuko zu jurruik ez dauela, osea, dana diela, kukutxanel, osea, total. Eta hori, ez, osea, rollo horrek, eta orduan sentizia baina, hemen salazu, osea, kabernikola garaixan geldiu zinen pertsona bat, ez daukazun ez da moda propixorik edo eukitzeko erabakimenik. Ez que no me gusta la música en euskera. A ver, osea, musika en euskera estilo bat, ez? Osea, a ver, badakitzu zenbat estilo eskatzun euskeraz, baina hor ikusten duzu benetan, eta jente gaztia esan edot. Eta se supone, jente bat ez dana hegemoniko ez da be. Bai, hitz hori da klabian ikuste kontzientzia. Nire bizitzan zehar hartu ditudan erabaki gehienak, autu horrek markau ditula pixket, ez? Euskaran aldeko autu horrek. Adibidez, kazetaritza ikasti erabaki nun, Iruñekoan nintzen, eta garai hartan inguruan danak, unibertsitaterik prestigiotsuena kazetaritza, Opuseko unibertsitatea zen, ez? Denek esaten zidaten, hemen Iruñan ikasiko duzu, ez? Eta nik oso garbi neukan euskaraz ikasiko nuela, eta ez nuela Opusen ikasiko inolaz ere, naiz eta horrek, ahalegin ekonomiko bat suposatu baita ere, ez? Kanpora joatea bizitzea, eta bat eta beste. Nik nire ibilbide militantien ikuste hasi zela, nera begaraien baita 14 bat urte, kontutan hartu Iruñean edo zer gauza euskal kulturan aldeko edo zer gauza geuk sortu berrenula, geukin berrenun. Olentzero ere errepresio bidez, oztopatzen ziguen auzoetan, orduan, hori bizi izan dut. Edo zein gauzagatiken, ez, poliziaren aurka eta era horta. Eta gero, badibidez, haekan hasita, Iruñan korrika amaitu zen urtea tokatu zitzaidan, komunikazio arduraduna izan nintzen. Orduan, nik bizi izan dut barrutik euskal komunitateak ikaragarrizko lana indula, ahalegina, daukana baino gehiago ematen dula, eta hori bizitzeak oioi purdia jartzen du, eta gogu emate dizu, hortan segitzeko, ez? Naiz eta zaila izan egoera, eta naiz eta behin baino gehiotan paretan kontrago. Bai. Esango dugu oso romantiko eta geldiuko pixkakursi, baina nire ametsa bete detela, ez? Euskaraz bizinez gaur egunien, 24 ordutan, eta hori, bastakit, txikitan
nahiko nukeen gauza bat da, ez? Eta orduan arro, gustora, eta gaina esangoet azpitik bere altzoan gustoa hartu nahuela, edo nik gustoa, ez, jendiakin daula, eta orduan pozik zentzu hortan. Gero egile da, badiela gauzak, harritu ite zaitudunak, ez, txokatzen zaituna. Hemen adibidez, bizi izan dut guraso batzuen artean komplejo bat edo beraien umie gaztelera ez debelako hain ondo iten, hori erakutsi beharra, gaztelera jarri ikusentzunezkotan arrazoi horrengatik, horrek adibidez harritu izan nahu, edo gero Iruñean lehen aipatu duzuna, ez, normalian euskal komunidadean kontzientzia hori badao, eta denak pixket helburu beraren atzetik edo borrokan ari gara, ez, zeozerk batzen gaitu. Hemen berriz euskara natural jaso dute askok, eta orduan gero egiten dituzten autuak ez dituzte konstiente egiten autolinguistikoaren arabera, ez? Euskara jaso debe, baina eraberien Diario Basko da gehien irakurtzean periodikoa, eta orduan aurrera, eta denek etxe guztietan Diario Basko erosiko dute, ez? Eta hori finantzatuko dute. Eta herri komunikabidea berriz, uztarria, edo guka gaur egunean, azpeiti guka, ez? Arpidedun gutxikin, eta sentsibilizazio hori falta dela iruditzen zait batzuetan. Oso garrantzitsua da, euskera ziten daren pertsona horrek kontzientzia hori eukitzia bestela, azpeitiko bat gero juten da, Sarozko neska baten adibidea daukat Gasteizen eguan, eta bere pixukidia Kantabriakoa, eta euskera zikezen eguan, pereza da, eta erdera ziten dutzen. Eta guga, eta ez gu bakarri, baina gu baga ereduan neurri handi batek jente askondako, euskeria fresko eta natural erabiltzen daben eredu bat. Eta oso garrantzitsua guk horren kontzientzia eukitzia eta guk galtzen baldin badu jodiu dela Euskal Herrixa, esan nahi dut, kendu 5 herri handi euskaldun, Azpeitia, Azkoiti, Oñeti, Ondarru, Naparroko jartziaren lesaka, betxarrean atz behustoto indagoela neko flojo, ez dut asko zautzen dago realidadia, baina orduan, guri dagokigula hau zabaltzia. Esango nuke Euskal Herrian, naiz eta azpeititik ez iruditu askotan, euskara dela benetako jarrera iraultzailea, ez? Benetan iraultza egiten ari gala euskaraz. Euskaraz egiten badugu, ez? Eta mina handia emate dit azpeitin azken aldian ikusten nahi naiz kartelak elebakarrean, pankartak elebakarrean, askotan etorkinei zuzenduta, etorkin horiek ez dira normalean erdaliztunak baina ez gazteleradunak, baizik eta bestelako hizkuntza dakartzate, arabiera, urdua, punjabia, asko, baino gaztelera zuzentzen zaizki haiei, ez? Eta tristea da, bada asimilazioaren sintoma ere, eta nahiko nuke hola ez izatie, ulertzet, borroka sozialak egiteko daudela, batitet, baino euskaratik izan dadila, ez? Abia puntua euskara izan dadila. Eusle irakaslea naiz, ez? Itzerrizpe ikastolan, eta bertan danak dauzkadan ikasle guztiak etorkinak dira, 2 urte baino gutxiago sisteman damatzatenak, eta sekulako gogoak ineltzen diote euskarari, euskaraz jartzen ditugu, gaitasuna badugu, baino garrantzitsua da herriak ere gero beraiek euskaraz jarditzaten, ez? Eta beraiei euskara zuzentzeko eskaera egiten dute mendik, ez? Askotan igual arrazializatuak direlako edo itxuragatik zuzenean gazteleraz egiten diete lehenengo hitza. Orduan, denen indarra behar da, ez? Alegina, beraiek euskaraz jartzeko ere, eta beraiek ere sentidu dezaten, aberasgarria dela beraientzako eta erabilgarria dela, ez? Hizkuntza. Joxe Azurmendik badauka poema bat, ez? Esaten duena gizakiak sua asmatu zuen bezala, asmatuko ote duten euskal poetek jendia herriaren alde jartzen eta esperantza, ez? Ekarriko ote duten euskal poetek. Eta Garazi Arrulak zioen, sua egiten badakigula euskaldunok, ez? Azkeneko korrikan mezua hori izan zen, ez? Piztu daia piztia, euskaldunok badakigu sua pizten. Eta beraz, utzi diezaiogun horri, ez? Eta bakoitzak jarri dezagun gure aletxoa, ez? Bide hortan.
Azpeitik zerbait baldin bada euskerantzat, utopia bat edo esango nuke dala, ezta? Herri askotan euskerak ez dazkan baldintza material, ekonomiko, politiko eta sozialak ditugu herri honek. Eta horrek zer esan nahi du? Askotan euskaldunari ezartzen zaizkion dikotomiak auzitan jartzen dituela, ezta? Askotan izaten da eskolako hizkuntza dela, baina Azpeitin erakusten du aisialdikoa eta kalekoa ere badala. Askotan euskerai baztertzailea deitzen zaio, baina Azpeitik erakutsi du harrera herri izen dela eta hori euskeratik egin dula, ezta? Eta nik uste dut Azpeiti bezalako herriek kuantitatiboki gutxiga Euskal Herri mailan, baina kualitatiboki ekarpen handi egin dezakeula ikuspegi horretatik, ezta? Beste herrientzat adibide izan dezakegu eta ardura handi dakau euskeraren bizi berritzen.